Nahikoa da, ezin dugu onartu urtea beste erailketa batekin amaitzea. Ezin dugu onartu indarkeria matxista gure egunerokotasunean parte gisa normalizatzea. Hilketak izozmendi baten punta besterik ez dira. Baina azpian, instituzioek eta jendearteak maiz ez ikusiarena egiten dute egiturazko indarkeria dago. 11 forma eta egituretan gure egunerokotasunarean jasaten duguna. Berdintasun politikek ezin dute izan marketing hutsa. Premiazkoa da baliabide errealak, integralak eta norabide politiko argia jartzea indarkeriaren erroari aurre egiteko. Prebentzioa eta babesa ez dira aukera bat, betear bat baizik. Borrokan jarraituko dugu, denok aske izan arte, gure gorputzen jabe izan arte eta indarkeria matxistarik gabeko Euskal Herria eraiki arte. Azkenik, indarkeria matxistari aurre egiteko antolakuntza indartzen jarraitzeko eta aurrera urratsak emateko urtarrilaren 31an Zornotzan antolatuko dugun jardunaldian parte hartzera gonbidatzen dugu Euskal Herriko mugimendu feminista. Informazio gehiago Euskal Herriko mundu martxaren sareetan aurkituko duzue. Gora borroka feminista!